ematen ditut klaseak gaixotasun mentalak dituzten emakumeen fundazio batean. Orduan, dantza ere arlo horretan sartzea oso garrantzitsua iruditzen zait, eta, agian, dantzak guztirako balio du, eta denei egiten digun, eta niri ere egiten dit on. Beraiekin aditzeak ez da. Hori da, hori elkarronatzea, espazio eta momentu horiek elkarronatzea dantzaz gain, orduan, baina nik uste dena oso ondo laburtu dezula. Eta nola egiten duzu lan pertsona hauekin? Dantza tailerrak dira, orduan saiatzen naiz pixkat denetarik sartzea espresioa, ahotsa, beraien taldearekiko harremanari bai, begirada, pixkat denetarik egiten dugu. Eta beraiek ere nik uste espazio horretan animatzen dirala egitera agian. Agian aske sentitzen dira edo eroso. Seguru eski. Lehenko egunean esan zidaten. Uste dakadala 20 urte, bueltatu nahi zela nire gazte egunetara, eta oso... Zederra hori entzutea. Askotan hemen aipatzen da, artearen balioa terapia bezala edo beste arlo askotan, bakarrik ikuskizun eta horrelako bezala, ezta? Eta behin esan zenuen, eta nik uste dut agian honekin ere lotuta egon daitekela. Dantza ikusten zenuela ari zela garatzen. Agian lehen ikusten zenuela bakarrik interprete bezala, dantza aria izango naizen hemen eta hemen, baina ikusten duzula dantzak askoz ere aukera gehiago zabaltzen dituela. Bai, dantza eguneroko bizitzan dago edonon nik uste, eta denok dakagu barruan modu batean edo bestean naiz eta gehiago edo gutxiago espresatu, eta konturatzen naiz hori, hurbildakadan, pertsona hurbiltzen danean dantzara edozein modutan, ateratzen dirala berak pertsonak ezagutzen ez dituen gauzak, eta agian komunikatzeko edo hori elkarbanatzeko gogoa ere bai, orduan, bai, nik uste oso aberasgarria dela zentzu askotan, eta gustatzen zait horri garrantzia ematea. Bai.